ongi etorriak Buktegiren elkarrizketa saiora. Gaurkoan, Arkaitzkanok elkarrizketa egingo dio Kati Xagirreri. Espero dugu interesgarria izatea elkarrizketa hau aurrekoak bezalaxe. Gozatu. Kaixo, Katitxa. Zer moduz? Ederkitazu. Oso ondo. Lehentxeago Arantxa Iturberekin izan gara eta har galdetu dit bere partez zuri galdetzeko ia zer falta duen zure ustez euskal literaturak, zer zuk falta duen euskal literaturak gure ekosistema honek erakargarriago egiteko gure habitata. Zer zuk? Zer zuk, bai. Bakizu berari gustatzen zaiola egitea liburuen izenburuekin olako galdera kateatuak eta. Ze falta zaion, gauza desente ziurrenik falta zaizkio, baina nik uste dut bidean gaudela. Orduan, jende gehiago inguratzea, irakurle bezala eta idazle bezala, bai. Ahots gehiago eta irakurle gehiago. Eta horretan ari gara, ez? Zer modu sentitzen zea elkarrizketetan eta irakurri izan dizugu hemen liburua defenditzea asko tokatzen dela edo beharbada gehiegi hitz egiten dela liburuari buruz liburua argitaratu aurretik edo tokatzen zaigula halako. Bai, niretzat ez da oso erosoa elkarrizketak egitea. Uste idazle gehienontzat ez dela oso erosoa. Baina, bueno, hartzen dut profesionaltasunez edo, ez? Egin behar den gauza da, nik uste dut ez bakarrik hemen Euskal Herrian baizik eta orokorrean liburu asko dago, kompetentzia handia dago, merkatu baten baitan mugitzen gara, ez da, naiz eta merkatu hori txikia izan, merkatuaren logika horren barnean eta egin beharra dago, defendatu beharra dago. Ja ez da bakarrik libura idatzi eta bertan goxo geratu, zeo zer gehiago ere, aurpegi bat jarri behar zaio ere liburuari. Ez dakit iruditzen zaizun, batzuetan idazlea hasten denean hitz egiten, bere liburua idazten zuen bitartean, zerk eragin dion edo ze idazle hartu dituen referentziatzat edo pixkat barregarri xamar geratzen garen sensazioa izan dut nik, ez? Alako, ez dut ditugun gure gurariak nahazten realidadearekin. Claro, ez esango duzu. Oinarritu zarela, ez? Madame Bovary irakurri eta horretan oinarrituta idatzi duzula, horrelako langa jarrita barregarri geratuko zara ziurrenik. Eta, bueno, baina bai, eske badu asko fantasia horretatik, ez, idazlearen fantasiatik. Baina hobe da igual ez errebelatzea eta zeuretzako gordetzea zer emulatu nahi izan duzun edo zertan inspiratu zaren, ezta? Bai, hobe da gezurrak esatea. Orokorrean elkarrizketetan gezurrak esatea ondo dago. Hau da, ez da gezurrak esatea baizik eta fikzioa egitea bai elkarrizketetan. Uste dut mesederako... Azkenean genero bat da. Genero bat da, hori elkarrizketa bera. Bai, dominatu behar da, praktikatu behar da, eta historioak geroz eta hobeto kontatu behar dira, elkarrizketetan ere. Bai. Zu ikusentzunezkoetan aditua zera, irakasle ere jarduten duzu. Eta, konpartitu ditugun liburuetako batean, telesailak horretan, idazten zenuen Mad Men telesailari buruz, lekutan geratu da 2011koa da liburua, baina ez dakit horre interesgarria zen nola zeure buruarekin eztabaidatzen zenuen feminista edo antifeminista, ote zen azkenean Bueno, zen feminista eta edo postfeminista. Postfeminista, baita ere. Ez da gauza bera, baina izan daiteke. Ez dakit denboraren perspektibarekin jarraitzen duzun debate horrekin edo? Bai, nik uste dut seria bai deskribatu daiteke tentsio horretan, ezta? Eta batzutan ematen duela feminista eta beste batzutan ez. Serietan askotan gertatzen da, eta produktu kultural guztietan, ez? Hollywoodek fama txarra dauka eta beti esaten dugu balio kontserbadoreak eta balio atzerakoiak eta guztiak zabaltzen dituela, baina benetan nahiko produktu aberatsak dira, orokorrean, batzuk ez, baina esan nahi dudana da ñabardura asko daudela beren baitan eta mezu asko egon daitezkela eta interpretazio desberdin asko. Eta nik uste dut horregatik dela interesgarria Hollywoodeko produktuak aztertzea, dela pelikulak, dela serieak, oso anitzak direlako benetan, ezta? Jende askorengana iristen dira eta influentzia handia daukate, baina beraien influentzia hori ez da hain zuzena edo bide bakarra ikusten dugun bezala edo gainazalen ikusten den bezala, ezta? Askotan gehiago dago hor. Eta nire interesgarria egiten zait debate hauek eta interpretazio desberdin hauek eta hortan aritzea. Azken aldi honetan ikusi dituzun telesailetatik eta badago bakarren batola harrapatu zaituenik edo?
azken molan ikusi dut The Crown, gaur egungo Inglaterrako erreginari buruzko serie bat, baina gaztea zenean, edo behintzat gaztea zenean hasten da, eta oso ondo dagoela iruditzen zait. Oso ausartak izan direla, nahiko kritikoak dira, eta bera oraindik bizirik dago, eta oraindik erregina da, ez? Orduan, bueno, hori gomendatzen dut, Netflixen dago. Iruditzen zaizu orain behar bada gure artean ez garela horren ausarta kontu horiekin ez bat duzu bizirik dagoela, behar bada pudore gehiagiz jokatzen dugu zenbait pertsona literaturara ekarri nahi ditugunean. Bai, iruditzen zaitu orokorrean badagoela pudore bat, eta badago ere mehatxu bat. Momentu honetan nik adierazpen askatasuna orokorrean arriskuan ikusten dut. Eta, bueno, denok ezagutzen ditugun kasuak inguruan, ez da? Dela Twitterren idaztizako zerbaitengatik, dela kantu batengatik. Orduan ez da bakarrik pudorea, baita ere da gure askatasuna nahiko mugatuta dagoela gaur egun. Orduan bi gauzak nahastu daitezke. Gidoilari bezala aritu izan zara, inoiz zu lanean? Gutxi, oso gutxi. Hasiera batean telebistarako pixka bat, baina oso gaztean nintzenean, bai. Eta erakargarri egin zaizu mundu hori, edo? Bai, nahiko nuke egin, baina hain ikusten dute zailak gauzatu ahal izatea idazten duzun hori, ezta? Hori literaturak ez dauka, ideia bat baldin aurrekontua, edo zerri buruz idatz dezakezu, ezta? Egin dezakezu espaziotziei buruz saga bat, eta nahiko merke ateratzen da, baina hori, esan nahi dute idazten, asetuta geratzen dela hori, gauzatu egiten dela produktua, lana, eta ez dela bakarrik bitarteko bat gidoia bezala, baina bai, beti daukator... Showrunner bat bazina, eta ez batzen nuen edukiko hemen gure hartan kokatutako ETB-rentzat enkargua jasoko bazenu telesail baten diseinua egiteko... Egingo nuke oso gustora. Eta baduzuen fantasiaren bat. Bai, behitu, zientzia fikziozko, umore zientzia fikziozko serie bat, emakume ama dena, langilea bebai oso nekatuta dagoena, eta holako potere bat etortzen zaiona, oraindik ez dakit nondik, denbora gelditzeko poterea. Hau da, denbora gelditu, berak bere jardunarekin jarraitu dezake, edo lo egin dezake, mundua geldi dagoen bitartean. Eta hortik abertzea ateratzen. Ideia poderosa, ez? Behitu, norbait interesatuta baldin badago, orain, bai, dena den orain erregistratu beharko dut, zeia kontatu dut hemen? Bueno, epaiketa batean honek balioko luke. Froga moduan, ez da? Datatu beharko genuke, baina... Listo. Aipatu duzu ama, eta ez da kasualidadea, izatea zure hurrengo aurki argitaratuko den novela, amatasunarekin lotua dago, ez da, esango nuke nik eukidez sortea irakurtzeko. Atera aurretik eta zeresan asko emango duen oso novela potentea dela esango nuke. Hori da, Arkaitz Kanoren aurreikuspena, ikusiko dugu. Zergatik aukeratu duzu, hor esango nuke 3 impulso daudela nik detektatu ditudanak, batetik badago bat oso zurea, oso autobiografikoa, oso pulsio personal bat kontatzen duzunari buruz, eta amatasuna bizitzeko dauden moduari buruzko ikuspegi kritiko bat. Gero badago baita ere egin duzun lan izugarria, saiakera bat izan zitekeen. Bildu duzun informazio antropologiko, literario, egin duzu ikerketa oso serio bat. Eta gero badago baita ere, esango nuke, 3. hanka bat fikzioa dena. Hori dena nobelatzea erabaki duzu. Nobelaren trajea dauka eta funtzionatzen du oso ongi horrela. Zergatik aukeratu duzu novela egitea? Ez dakit, hain zuzen ere 3 bulkada horiek izan ditu dalako, edo 3 motivazio horiek, eta formatu horretan ondo ematen zutelako 3ek, ez da? Novela oso genero malgua da, dena sartu daiteke, ez? Horri kopuru zehatz baldu daima dauka, novela izango da. Gaur egun ia denak sartzen digute novela gisa, ez da? Orduan, neukan istorio bat kontatzeko nahia, pixka bat beltza dena, ez da? Ze infantizidio bat gertatzen da, baina nuen ere beste behar bat, eta amatasunaren inguruan hausnartzea zen hori, ez da? Orduan ez bakarrik fikzio purua, baizik eta hausnarketa dosi hori. Eta pixka eta amatasuna hartzea serio. Gai moduan, gai antropologiko esan duzun bezala, historiko moduan, baztertuta egon dena, bazterrean egon dena, pixka bat zentrora eramanez, ez da? Eta, novela iruditu zitzaidan, zela formatu egokia.
Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle da Katixa Agirre, Leioan, Bizkaian, Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultatean. Ez dira gutxi irakasle, unibertsitateko eta idazle direnak gurean. Bai behintzat kamioilari eta idazle, etxe garbitzaile eta idazle, polizia autonomiko eta idazle baino. 1981 Gasteizen jaioa da. Ikusentzunezko komunikazioan doktorea. Lolita ikertu zuen sakon, Hollywoodeko zinean nola irudikatu duten. Harreman estua du, ez bakarrik zinearekin, hain bogan dauden telesailekin ere bai. Telesailak liburu kolektiboan parte hartu zuen, Mad Men aztertuz. Kolaboratzaile izan da, Deia, Sautrela, Berrian, Argian eta beste hainbat edabidetan. Idazle bezala, literatura idazle, ipuinak izan ziren hasieran. 2007an debuta, Sua falta zaigu. 2007 urteak, lehen liburuen usta ona eman zuen, gerora zeresana eman duten idazleen estreinako liburuekin. Beñatza Sola poesian, Uxua Elberdi, Arkaitz Zubiri eta Katixa Agirre bera narrazio gintzan. 2009an, bigarren liburua, Habitat, Igartza Bekari esker idatzi zuena. Gazteentzako ere, zehozer idatzi du, adibidez, Amaia Lapitz protagonista duen Saila. 2015an itxi zen novela, baten batek esango du azkenean, eta besteren batek kaso zoritxarrez. Atertu arte itxaron. Road movie baten gisako liburua bi pertsonaien arteko gatazka eta euskal gatazka korapilatzen dituena. 111 Akademiaren saria jaso zuen lan horrek. Gaztelanazko itzulpenak ere egin du bere bidea, Los turistas desganados, Espainia mailako argitaletxe garrantzitsu batekin aterata. Pretextos entzutetxoarekin nahi zuzen. Agustin Zubikarai beka irabazi zuen, orain ez asko Katixa Agirrek, eleberri laburrak idazteko beka, eta aurki ikusiko dugu hilabete luzeetako lanen emaitza. Hibridazioa erabili izan duzuzuk, lehenago ere, hola, garbara zain beste generoekin, baina erabiltzen dituzun estilo aldetik teknikak erabiltzen dituzunean, zerrenda bat sartzea edo test motako horrelako... Bai, bueno. Gure artean, iruditzen zaizu garbada ere, hibridazio estilistiko hori ez dela, ez gerala gehiegi ausartu izan novelak pixkat ezain klasikoak egitera, edo esango zenukean. Bueno. Edo gero eta gehiago, edo tan... Igual gero eta gehiago, ez da? Burura etortzen zaizkit igual Danele Sarriugarteren nobeletan bai ikusten dela nahi hori. Eta, bueno, ez da beharrezkoa ere, esan edute, novela klasikoak ere egiten jarraitu dezakegu eta ondo daude, ez da? Hori sartzeagatik azkenean aspektu formal horiek izan behar dute zerbaiten mesedetan, ez bakarrik sartzearren edo moderno izatearren, ez da? Da pixka bat, benetan egokitzen zaio, orain kontatzen ari naizenari forma hau, orduan sartuko dut. Baina ez bakarrik hori, apurtzeagatik edo moderno izateagatik. Beraz, hau gehiagik eskatzen gai horrek, orokorrean formarenak. Gero teknologiak eta komunikatzeko gure modua nola aldatu den ikusteak eta horrek mobila berak, ez? Nola aldatu duen zinearen historia, oso zaila da personaje bat inkomunikatuta egotea inoz, esplikatu behar duzu inkomunikazioa. Nola galdu duen mobila. Eta informazioa emateak askotan ralentizatu edo traba egiten du, edo ez dakit horrek eta kezkatzen zaituen edo nola sentitzen zaren zuzer horri sare sozial eta idazle bati eskatzen zaizkion. Bueno, ni sentitzen naiz 21. mendeko pertsona, eta beraz idazlea ere bai, eta ni bizi naiz horren herrian. Zurbaitkit oso kanpo zaudela sare sozialetatik, ni hor barne-barnean nago, saiatzen ez geroz eta gutxiago erabiltzen denbora kontu batengatik, baina esan nahi dut natural sartzen direla kontu hauek nire literaturan ere bai. Egia da, idazterako momentuan saiatzen naizela, noski, guztiz deskonektatuta egoten. Bestela oso zaila da, kontzentrazio maila hori lortzea, baina eduki aldetik, edo nola sartu pertsonai berri hauek, edo egoera berri hauek, hori nahiko erraz edo natural sartzen ditut. Zure azken fikziozko bilanak izan dira novelak, esan dezagun, baina aurrekoak ipuin liburuak ziren. Ze alde sumatu duzu, ipuin gintzatik novelarako zea hortan, edo erosotasun berarekin sentitu zara, historiak eskatzen zuelako luzea izan da, edo zerbait meditatuagoa izan da novelara? Lehenengo novela idatzi nuenean, bai izan zen historio bat duelako novelarako egokia izan zitekena, eta horretara eman nuen salto. Bere momentuan beldurra izan nuen, zitzaidan erraza iruditu, oso tentuz aritu nintzen, eta
hori somatu dut orain bigarren novela idazterakoan, ez? Lehenengo novelan eman nion garrantzi handia egiturari, bai, andamio bat izateari, etxea ez erortzeko, ezta? Hori beldur hori nuelako, hain testu luzea, zelan egingo dute etxea erori gabe, ezta? Orduan estrukturari kriston garrantzia eman nion. Orain bigarren novela idatzita sentitu naiz libreago alde horretatik, ja struktura pixkat lausoagoa dauka, ez da inzurruna. Baina horrek ematen du aditzera, besterik gabe nire beldur hori edo nire seguridade falta hori. Gure artean asko famatzen da, ipuinzalea garela edo hau eta beste. Zuk ez dakit nabaritu duzun ipuingintzatik novelara, azkenean ezote dagoen estimazioa handiagoa novelak egiten dituzunean, edo aintzakotzat hartzen zaituzte gehiago nobelekin ipuinekin baino, nola sentitu izan duzu hori? Zaila da jakitea, esaten badut orain arrakasta izan du novelarekin, novela delako, edo kontrakoa porrota izan dut, igual ez da horregatik, igual da txarra zelako edo ona zelako, ez? Esan edute, ni bakarrik kasu moduan hartuta zaila dela azterketa bat egitea, baina eskotan entzuten da, novela egin duzu hobeto saltzen delako, edo merkatuak hori eskatzen duelako. Nik ez dut uste nire novela hobeto saldu denik. Behintzat elkarretik etortzen den likidazio horretan, oraindik ere sua falta zaigu da erregina hor, gehien saldu dena orain arte, nire lehenengo ipuin liburua, ezta? Orduan, merkatu aldetik ez dakit. Gero egia da, etortzen zaizula jendea, esaten dizuna, irakurri novela delako, ipuina ez zai gustatzen, hori entzun dut, bai? Baina kontrakoa ere gerta daiteke, ez dakit. Ez zait iruditzen hainbesteko aldea dagoenik gurean, ipuina eta novelan eratzen. Eta hemendik kanpo ez dut daukagu pixka bat idealizatua, ez beti esaten izan duguna, mundu anglosajoian ipuinak baduela prestigioa, eta aldizkarietan nola argitaratzen diren ipuinak. Baina azkenean novelak beti dira famatu egiten direnak. Azkenean hori da, ez? Gero... Orokorrean, novelak dira... Badaude ipuin liburu batzuk olako sona lortzen dutenak, ez? Orain dela pare bat urte, orain nahaztuko zait Lucia zelan zen. Lucia Berlin. Lucia Berlin hau, solako ipuin liburu bat, batean, oi hartzun handia lortzen duena, baina hilta gero, salbuespenezko kontuak direla uste dut. Gehien bat novela da nagusi gure gizartean. Gero, itzulpenari dagokionez, novela argitaratu, aspaldiz dela argitaratu da, Pretexto zen, aurreko novela. Nola bizi izan duzu? Prozesu hori itzulpena bera, gero argitaletxea topatzean nola iritsi zara, Pretextos bezalako argitaletxe prestigio handiko batera? Bizi izan dute poz handiz, beste publiko bat izabaltzea izan da, lehenengo aldiz, orain artekoa ez zait itzuli, beraz. Lehenengo aldiz, beste publiko, gainera ez dela edozein publiko, da nire gertuko jendea ere, euskaraz ez dakiena, eta orain irakurri ahal izan duen, alde horretatik pozo handiz. Itzulpena egitea erraza egin zait, mundu guztia galdetzen ditu hori, baina niretzat erraza izan da, oso azkar egin nuen. Arazo hori gabe, testua oso ondo ezagutzen nuelako. Eta gero, hor zaude munduan barrena eta ez da hemen bezala. Eta zaude euskal literaturaren mundu zeinetan esne mamitan zauden, ez? Hor kanpoan ez zara inor eta sortea daukazu norbaitek irakurtzen badu eta norbaitek erreseina bat idazten badu. Kasualidadez gertatzen diren gauzak dira eta ez hemen bezala, ez daukazula mundu txiki hori, baina mundu guztia nahiko implikatuta. Beraz, horrela, ikusiko dugu. Txikitasunak ere baituela bere bentajak, ez behar ez ditugunak. Zuk zein ikusten dizkiozu, aipatu duzu, mundu artikulatu badela, orduan hemen enteratu behar duena enteratzen da, kanpoko biskatu jana. Irakurlearekin daukasun harremana zuzena, irakurle taldeen bitartez, edo ez bakarrik irakurle taldeen bitartez, kaletik edo zure ikasleak direlako, edo feedback hori ere jasotzen duzula, eta ikusten duzula jendeak nola hartzen duen, nola interpretatzen duen, zer nolako irakurketak egiten diren, hori nahiko aberazgarria izaten da ere. Itzulpenaz ja nire kuriosidade zea bat, nola iritsi zinen izenburura? Izenburura, bai, zaila izan zen, jende askori ez zaio gustatzen, los turistas desganados jarri dio, eta, deskartez, ia. Itzulpen literala ez hitzaidan gustatzen, beste baten bila ibili nintzen, eta euskaraz ere beste izenburu posible nituen,
Eta horietatik bat hartuta, uste dut turista gogo gabeak edo lako zerbait zen izenburu posible bat, eta hori itzuli nuen. Zu aurreratu zinen, ze atera zenuen beste turista bat. Bai, hor lako izenburua jantzeako orduan. Bai, konexio bat, ezta? Konexio estraño. Bueno, igual fama bat lortzen dugu horregatik. Bai, barbara. Baina zain daude gure hurrengo liburuan. Taldekatu egin behar dira. Promozio lanak. Bai, goan dute Isaac Rosak atera zuen ipuin liburu bat Kompro Oro. Bai. Eta urtebete lehenago izenburu bereko bat poesia liburu bat argitaratu nuenik eta dena arduratuta idatzi zidan. Aizu ja inprenta nagoela enteratu naiz. Eta esan nigu, behar bada hirugarren bat konbentzitu beharko genuke eta moda berri bat edo Kompro Oro dendak ugaritu diren bezala ugaritu daitezela izenburu bera dute. Ekintza poetiko bat izenburuen bitartez. Pretextosekin zen moskoa izan da esperientzia, egia da beraiek batez ere poesian egundoko prestigioa daukate, esango nuke argitaletxe poesia argitaletxe garrantzitsuenetako dela Espainia, prosa ere bai, horrela ez du hainbeste ezagutzen bera. Bai, nik ezagutzen nuen poesia moduan, poesia editorial moduan eta harrigarria. Editorialekin zen moduzkoa izan da harremana, eta ezberdina da testu itzuli bat ematea editore bati edo jatorrizkoa ez. Askoz urriagoa izan da harremana. Bai, izan dugu harreman bat zuzenketa batzuk egiteko, izenburuari ere buelta batzuk emateko, eta gero behin ezagutu dute bera, Madrilen egin genuen aurkezpena. Beraz, askoz urrunagoa, askoz urriagoa harremana orokorrean. Baina, bai, harrigarria da haiek interesatzea liburu honengatik, nire harrigarria egiten zait. Esan duzunagatik poesia editorial bat da, eta, bueno, pixka bat, ez dakit, ez zuela ematen liburu honek, baina, bueno, gustatu zitzaien eta gustora, oso ondo. Iruditzen zaizu, zure irakurle naturala edo nola kokatzen zera zu alde horretatik? Zure irakurle naturala idazten duzunean kokatzen duzu, edo aso gogoan duzu euskal gizarte batentzat idazten ari zarela edo ez? Nik uste baietz. Bai. Inkonsienteki bada ere, hori da nire testu ingurua, hori da beti ezagutu izan ditudan irakurleak, hori da nire mundua, orduan, bai, haiek ditut buruan, baina gehiegi mugatu gabe horregatik, ez? Zan dut hor egongo dela beti, inkonsienteki ideia hori, hau da nire irakurlegoa, baina nahiko libre izaten saiatzen naiz. Gero itzulpena egiterakoan, gauza batzuk bai matizatu egin behar direla, azaldu egin behar direla, konturatzen zarelako ez dela guztientzat, ez da. Gaua zen arazoa hasiera batean, baina arazoak bere tentakuluak zabaldu zituen eta itogarria izatera ailegatu zen egunaren 24 orduetan. Gaua zen arazoa. Gau ez sartu zen lapurrare, leihotik. Leihoa ondo itxita egonda ordutik eta gaua saiesten saiatu zen hasieran. Goizez bai, dutxa hartzezaten. Udako arratsalde luze hauetan ere bai, labadora bat jarri, bazkaltzeko zerbait prestatu, amari deitu. Ez, oraindik ez du sakeleko telefono berririk erosi. Amonaren etxerako arropa garbia hartu, baina orain, goizeko 10etan, adibidez, bere pisuko atea zabaldu eta burua aurreratuz, baina oinak oraindik lanpasean, entzuten gelditu behar du segundu batzuk. Ezinbestekoa zaion ardura moduko bat. Sartu baino lehen entzuten gelditu, eta behin entzuten jarrita, beti dago zerbait susmagarria igartzeko aukera. Baina adorea bildu, atea guzti zabaldu, eta ondo begiratzen du inguruan. Begirada bakar batez kontrola ditzake sukaldea eta egongela, eta logela. Horrelakoetan maite du bere pisuaren txikitasuna, bainugela konprobatzea baino zaio falta. Kaleko atea zabalik utzi, arrapadalan atera behar izatekotan, eta bainugelako atea zabaltzen du bortizki. Baineran begiratzen du, ateatzean dena garbi. Orduan bai, kaleko atea itxi eta lasaiagorain, sakoneko miaketa bati ekiten dio zer gertare. Sofa azpian begiratzen duenerako, armairuan sartu da korrika batean. Horregatik, geroz eta azkarrago egiten du egin behar duena, bazkaria, amari deia eta azkar egiten du alde. Lagunak ikusten saiatzen da astegunetan ere. Gurasoen etxera bueltatzen dira lagunak berehala, amarekin serie bat ikusteko ohitura dutelako, adibidez. Ez dut gurasoen etxetik alde egin edo bueltatu egin dira, ez dute gurasoen etxetik alde egin edo bueltatu egin dira kanpoan ikasita gero. Ez dute estudio bat alokatzeko inongo asmorik, presio horiekin, zoratu egin altzara? Lanera goiza ailegatzen da orain agate. Lanetik berandu irteten da. Bera ere, ispilu aurrean hipnotizatuta. Eta gauetan beti du amona. Esan dugu amatasunaren disekzio edarra egin duzula novela berri honetan. Aurrekoetan, esango nuke konstante badela zure historietan,
giza harremanen, bikote harremanetan bisturia sartzeko abildade berezia daukazula, ez edo oso radar oso ona sumatu dizut. Ez dakit hori zure gogoa den, edo horrela ateratzen zaizun, edo den zerbait oso meditatua, edo bere sortzen diren historia horrelako giro horretan eta... Bueno, bada zerbait interesatzen zaidana, nire bizitzan pertsonalki, baina baita ingurukoen artean, ez da, nahiko kuskuseroa naiz. Historia hon bat kontatzen badidate, beti nagor, ez? Belarria fin eta aber zer gertatuko, eta, bueno, orokorrean interesgarri egiten zaidan gauza bada. Ia guztioi bezala, ez? Esan nahi dut oso misantropoa izan behar duzu, horretan interesik ez jartzeko, eta nien naiz bat ere. Eta alde horretan narratzailearen edo protagonisten eta zure artean distantzia jartzeko orduan edo ebazteko orduan, ez? Ez dakit zure estrategia zein den, edo ez duzun horretan pentsatzen, edo esaten duzun, bueno, baliatzen duzun, edo usatzen zaitun irakurlearekin jolastea ekiboko horietara, nun deno daukagun joera hori narratzailea, berehala idazlearekin lotzekoa, hori nola bizi duzu, tensio hori? Beitu, konturatu naiz mundu guztiak pentsatuko duela beti zuzarela, ez? Gainera lehenengo pertsonan idazten dut asko, joera hori dauka, eta orduan mundu guztiak pentsatuko du ni naizela, beraz, berdin zait. Nahi dudana idatziko dut, eta batzutan izango da benetakoa, eta beste batzutan guztiz fikziozkoa, eta nahi saiatuko hori argitzen. Ze ikusi dut joera dela, beti pentsatzea, eta izen hori jarri duzu, ez, baina hori pentsatu nahi baduzu, aurrera. Ez da orduan enau kezkatzen. Novela, oraindik argitaratu ez den novela honetan, protagonistak ez dauka izen propiorik, ez da aipatzen, bere izen propioa, eta editoreak esan dit, jarri duzu izen bat, bestela mundu guztiak pentsatuko duzu zarela. Eta zen diote, jendeak pentsatuko du hori berdin. Ze inporta du orain maripili jartzen badiote protagonistari, ez da. Beraz, enau kezkatzen. Zaitu konbentzitu orduan editore? Ez diot jarriko izenik. Editorearekin aipatu dugu itzulpenaren eremua eta, baina editore naturalarekin, euskarazko liburua editatzen duenarekin. Nahiko figura ez ezaguna da oraindik ere nik rebindikatzen dut beti, baina editorearena, ez dakit jendeak oso ondo ulertzen duen editore batek zer egiten duen, zein den zehazki editore baten lana, zuzenketa, ortotipografiko ez araindik. Ez dakit zure harremana editorearekin asko ematen dizun, zenbateraino egiten diozun kasu, eztabaidak handiak diren. Bueno, Xabier Mendiguren da nire editorea eta ezagutzen baduzu jakingo duzu berarekin eztabaida gogorrak izatea ez dela posible, ez da? Oso gizon amablea dela eta ez dizula inoiz ezer olako txarrik esango. Harreman oso ona dauka, lagunak gara, aspalditik, eta nahiko, nahiko konforme egoten da idazten dudanarekin. Ez da gehiegi sartzen idazten dudan horretan, ez da? Bai, nik beti espero du bere iritzia, gustora, eta bere proposamenak beti dira nahiko, hau proposatzen dizut, baina, zuk ikusi, eta, ez da bat ere diktatoriala alde horretatik, eta nik uste dut konfiantza daukat, eta badaki zerbait oso txarto baldin badago esango didala, eta esango didala argi eta garbi, ez da? Eta gero bestean nahiko askatasun handia uzten dit. Eta zertan erreparatzen dio bereziki, estiloari, estrukturari, denari pixka bat? Amaierei asko. Amaierei asko. Bai, beti esaten dit. Amaieran beste buelta bat eman alba diozu. Eta egia da ni iristen naizela amaieretara nahiko nekatuta. Dena gertatzen zaigula. Bueno, batzuk hasten dira amaieretik, ez da? Baina, bai, amaieran beti esaten dit, eta eskertzen diot, ze horrela, nik ere ikusten dut. Eta berak esaten didanez, bai, venga, emango diot beste buelta bat amaierara. Zu zeure zer, bukaera irekiagoen zalea, itxien zalea, oso bukaera berezia, ez dugu aurreratuko spoilerrik, baina novela berri honetan oso bukaera berezia eman diozu. Zer zara? Bueno, noveletan uste dut amaiera oso ireki bat ezin duzula eman. Ipuinetan agian bai, ze ipuinetan gehiago eskatzen diogu irakurleari, baina nobeletan irakurlea oso sartuta dago istorioan, eta ezin duzu atera mundu horretatik, uste dut, horrela ikuste dut nik, ezin duzu mundu horretatik atera horrela. Eman behar diozu nolabaiteko lurreratze pista bat, eta nik bi nobeletan saiatu naiz
hori egiten, lurreratze pista bat ematen, ez dakitzuk horrela ikusi duzun, egongo da jendea ikusiko duena, gehiago nahi zuena, lehenengo nobelarekin gertatu zitzaidan, ez? Azken esaldia da, oraindik gauza asko dauzkate zuri kontatzeko edo olako zerbait, eta jende asko, baina ze kontatu behar dio, esan. A ber, ez, hori da sekuela. Momentuz, hau zen, lea nahiko eman dizut, eta horrekin konformatu. Baina, bueno, ez da gai erraza niretzako, amaierena. Ez da erraza. Bueno, konbentzio bada, ez dakit nork esaten zuen azkenean bukaera dela, edo nekea, edo zerbait dogma religioso bat, ez? Bai, edo mundua amaitzen da. Bai, bai, hori da. Baina nekea ez da nabaritu behar. Ez, hori gure gauza, gure eremu intimoa utzi behar da. Hori da. Gazetaritza ere lan izan duzu, eta zutabegintza bereziki. Zutabegintza, bai. Bai, zer ematen dizu? Bueno, aspaldi utzita daukat, baina, bueno, bere garaian interesgarri egin zitzaidan, asko praktikatzeko eta batez ere epe baten barruan idazteko, denbora eta espazio epe horretan idazteko, baina heldu zen momentu bat zeinetan nabaritu nuen ja dena esan da neukala. Eta ja neukala ideia berririk argitaratzeko eta ustea erabaki nuen. Orain nire ideiak eta nire gogoa eta nire grina guztia literatur sorkuntza horretan erreserbatzen dut, ez dudalako ere ez energia, ez ideia, ez gogo askorik edo denbora askorik batez ere. Liburu badukazen duzu momentuan ja badukazu hurrengoaren hasiera, esan ezagun beti? Batzutan bai, oraingoan ez. Oraingoan geratu naiz ase eta akituta. Bueno, liburuari asko eman diozun seinale, ez da? Bai. Orain irakurri nahi dut, ez dut asko irakurri azken bolada honetan, eta dedikatu nahi dut nire denbora hori irakurtzera bakarrik. Askotan reibindikatu izan dugun zerbait izan da, behar bada hemen bekak eman beharko lizkiguketela irakurtzeko, idazteko ematen badira, bai, ze gero ere irakurrita gero etorriko da idazteko tenorea. Ariketa parte da. Bai, behar hemen sailburu bat ibili da, bai, ies egin digu, baina. Esan beharko diogu. Bueno, badakit orain Beñatekin egotekoa zarela, Beñat Sarasolarekin, elkarrizketatzaile izatea tokatuko zaizu. Badaukat galdera bat, gustatuko litzaidakena berari egitean, gura ere, analista fina den heinean eta kritikari ere, gustatuko litzaidak galdetzea zenbateraino novela bat idazten ari da orain, eta zenbateraino novelagile trajea janzten duenean bere ahalmen analitiko hori baztertzea lortzen duen edo ez, edo hor daukan etengabe deabrutxo bat bezala kritikari, analitiko, irakasle hori. Ondo da, ea gogoratzen dudan.